Orduan ideologoa, Daniel Landart hitzak berak idazten zizkian, ez? Bai, Danielek bideratu zian nire ikusmoldea, bera militantzia luze bat zian jara enbatan eta beste nik ez nuena. Euskaldunak zineten, mintzoz, 14 urterekin? Bai, nik aitaken ez diatxekulan frantsesez hitz egin, edo kasu... No, ez egiat, batzutan euskaldunak izan bai, baina... Ez. Ni 6 urtekin hasi nituen frantsesa ikasten, eskolan sartu zinean, eta ordutik amak ordu arte euskaraz egiten zian. Eta ordutik amak frantsesez erabaki zian, frantsesez. Bai, konpensatzeko bakik. Euskara zertako zuan, euskara guan atia ondo itxita eta etxean egiten zen gauza bat. Orduan, Daniel Landart ezagutu, nun ezagutuen, Baionan. Ordurako bera jada letragi izan hauan. Hasi hauan, liburuska bat idatzia zian, 20 urte ditu zuena. Eta nik ezagutu nian, urtero guetxean txerri heltzen nuen, txerri boda egiten nuen. Eta aneiak, antzerkia egiten zuena, ustaritzen, nire aneiak, gobitatu zian Daniel ezagutu zuelako, antzerkiaren bitartez. Eta hor ezagutu nian Daniel, eta hor utzi zian bere liburua, eta hortik martxan ari joan, melodia bat egin nian, bi, eta... Eta Michel? Michel ezagutu nian lizeoan. Baionan. Baina Michel, ekarri behar izan zenuten ik eta Danielek... Michel oso euskaldun mundutik aparte bizi. Horregatik, hori guan galdera. Ekarri behar izan zenuten euskal mundura, ez? Aztapenean lotura musikala guan, ez zuan ideologia aldetik, ez kulturgintza aldetik, ez zuan deus. Hor prozesu hori nahi baduk hasi guan, pixkanaka Michel sartu guan, animatua, euskaltzale bihurtu zela, batez ere hegoaldean hasi ginenean kantatzen, hor ikusi zian, hau beste zer baduk. Eta niri ere gauza bera gertatu zeiten, Daniel Landartekin zen, Landartekin bidai asko egin diagu hegoaldera eta berak ezagutzen zituen tokiak ezagutzera eta hori guztia. Hori polita duk, ego ipar inoiz dikotomia hortaz hitz egiten denean, hortarako balio ziguk eta agian hegoaldeko batek ordu arte bere euskaldun, ez dakit, euskaldun tasunaren osotasun horren kontzientziarik izan ez duena, halako batean ikusten dik iparraldekoa eta pentsamentua du, hau euskalduna baldin baduk, ni ere euskalduna arauk. Bai, hori hola pasatuk. Garai hartan, benetan, bi mundu desberdinetan bizi gintuan, guztiz, anaiat, bi polo oso desberdinak, alde guztietatik, bai.